Bai, lehenik eta behin eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Jakin bakizue gaurko prentzaurrekoan azken baten errekagaina aldean gobele Ibaia bideratzeko urak aurkeztutako aukeren gaineko gobernu taldearen jarrera adierazi egingo dugula. Eta alde horretatik gogoratu nahiko nuke abenduan ospatutako uholde batzar informatibo berezian urak jarri zuitula mai gainean, hain zuzen ere errekaganeko alde horretan daude pabelloiei buruz bi aukera edo bi proposamen teknikoak eta bi proposamen horietatik bat aukeratzea eskatu egin zigula. Baina nik aurretik gogoratu nahiko nukena zera da, azken batean garrantzitsuen aretzako dela azken batean bertan garatuko den obra dela. Behin eta berriro azpimarratu nahi dut, errekagandeko gune horretan ez zuzen ere Leioako zubietik Baldezeko aliberera arte aurrikusita dagoen obra hori oso importantea dela azken batean Getxondoko egun uholden arrisku hori aurre egiteko. Eta kasu honetan gaur arratsaldean batzar informatibo berezi horretan hartuko dugun erabakia ez dela erabaki korra. Importanteena dela azken batean obra hori hirugarren fase hori egingo dela. Eta ez bakarrik hori, nik azpimarratu nahiko nukena ere da, obra hori eta fase berri hau aurra eramateko adostasuna dagola. Alderdien artean, ez zuzen ere, 2009ko urteko urtarrilean osoko bilkuratik pasain zelako, aktuazio hau nola bait, eta adostuta zegoela hau batez onartu izan zelako alderdi guztien aldetik. Ez bakarrik alderdien aldetik, baizik eta ausokideen elkarteen aldetik beraz. Beraz, adostasuna hirugarren fase hau egiteko momentuan ura udal talde gobernu, udal talde politiko eta elkarteen artean eta orain erabakikorra ez den erabaki bat hartu behar dugu. Hau da, obra garatzeko, obra egiteko urak mahai gainean jarri dituen bi aukera horien artean bat aukeratu behar dugula eta hori ingo dugu gaur arratsaldean. Zein izango da gure posizioa arratsaldeko batzar horretan? Ba, hain zuzen ere, nolabait, abioi horietan eragin gutxiago duen aukeraren aldekoa. Gure proposamen azken batean da, lusatzea, eramatea abioi horien inguruko erabakia, obra amaitu arte. Eta horrela, denbora horretan, bertan dagoen gazteekin hasi garen elkarrizketa prozesu honi amaiera ematea. Azken batean nahi dugulako kolektibo honekin ere eragile instituzional, sozial eta auzokideekin egiten dugun bezala elkarrizketaren bitartez akordio batetara ailegatzea. Hori da gure erabakia. Jakin badakigu norbaitek esango duela nolabait bide komplikatuenaren alde egingo dugula, baina gu prest gaude azken batean gure herriko elkar bizitza hobetzeko helburuarekin bide hori aurrera eramateko. Eta azken batean beste eragile sozialekin eta instituzionalekin eta osokinekin egin dugun moduan gazteen kolektibo honekin ere adostasunera ailegatzeko bide hori landu. Eta hori izango da gure helburua. Eta horretarako gaur nerekin daukat prentzaurreko bateko ere eta gauzak argitzeko ere, alde batetik Joseba Arregi hirigintzako zinegotzia eta bestaldetik Koldo Iturbe kasu honetan gazteriaren zerbitzua eramaten duen zinegotzia. Eta hori izango da gaur arratsaldeko gure posizioa. Eta argi esan nahi dut, posizioa ez dauka inungo zerikusirik Bildurekin zabaldu dugun aurrekontuak adostatzeko prozesuarekin. Inungo zerikusirik. Erabaki unilaterala da, guk hartutako erabakia, eta horrela adierazi nahi dut argi eta garbi. Eta adierazi nahi dut baita ere, noski, gaur arratsaldean uholdeen batzorde informatibo berezi horretan hartuko den erabakia respetatu egingo dugula dudarik gabe, demokratikoa denez. Eta beraz, gaur arratsaldean alderdi guztiak, euren iritzia mahai gainean jartzeko aukera edukiko dute, auzokideek ere hor egongo dira, euren iritzia emateko, eta normaltasun guztirekin gaur arratsaldean
hartuko du erabaki. Ze argi eta garbi esan behar dugu, urak jarritako bi aukera tekniko horiek, biak dira, direla guztiz baliogarriak. Biak dira baliogarriak. Biak daukatela eragina, haren askulpeko parke horrengan. Parke alde bat okupatu egiten delako, eta bestaldetik hor alboan dagoen zubia ezin erabiltzea ezinezkoa egiten duelako. Baina bi proposamenetan. Ezberdintasuna dago pabilioietan sartzeko momentua.